Kasetari bat, ikasle bat eta agintari indigena bat, hiru pertsona hauek mehatxupean daude giza eskubideen defendatzaileak tirerako Kolombian. Euskadira heldu dira, orain, oinarrizko gizarte erakundeekin lotura duten pertsonen anparoa helburu duen programari esker. Herrialdearen gizarte euna indartzea programan parte hartzen duten defendatzaileen gaitasuna eta voluntariotzaren bitartez. Garrantzitsutzat jotzen zaio defendazaileek Euskadin kokatuta dauden giza eskubideen erakundeen proiektu edo kanpainetan lankidetzan aritzeari. Zei hilabeteko harrera dago aurrek bilbon, Eusko jaurlaritzak utzitako etxe bizitza batean, baita alokairuaren, orniketaren, altzarien eta tresneriaren gastuak ordaintzea, zein mantenurako, zendagaientzako eta garraiorako laguntzak ere.